Buktegiko irakurketak. Pilar Calzada. Gogoratuz. Atzo goizean gertatu izan balitz bezala gogoratzen dut, Donostiako hondartzan galdu nintzeneko arratsaldea. Ez dakit nola gertatu zen, beti leku berean jartzen ginelako, baina bapatean bakarrik nengoela ohartu nintzen, jende zinguratuta eta bakarrik. Korrika hasi nintzen amari eta aitari deika negarrez. Galdutako haurrak jasotzen ziren tokira eraman ninuten eta han egon nintzen bila etorri zitzaizkidan arte. Se encuentran recogidos en las cabinas colectivas varios niños extraviados. Se ruega a sus familiares o cuidadores pasen a recogerlos a la mayor brevedad. 5 urte nituen, baina hitzez hitz gogoratzen dut bozkoragailuen mezua. Ume galdua izan nintzen ordu betean, gogoan hiltzatu zitzaidana. Egun batzuetan amaiz gaiztoak izan nituen, eta lasaitze aldera berehala ahaztu egingo nuela esaten zidaten. Atzo goizean gertatu izan balitz bezala gogoratzen dudalako ordea, alabekin hondartzara noan guztietan begirik kendu gabe egoten naiz. Onerako edo txarrerako gogoratzen dugun hori baikara garen bezalakoak. Horregatik oso kontu malkartsua eta labainkorra iruditzen zait, egunotan mundu digitaleko gure arrastoak gogoratzeko edo ahazteko dugun eskubidearen inguruan dabilen auzia. Amaraunean, geure arrastoak betiko eskuragarri izan, ala norberak, ala eskatuta, ezabatzeko eskubidearen inguruko ikamika berriro piztu da. Eta iritzi finko eta irizpide garbirik ezean, hondartzan galdutako arratsaldea etorri zait gogora. Ederra litzateke egun horretako izua ahaztu ahal izatea, eta baita gokaiztuko egiten nauten une eta sentipenak ere. Memoriatik ezabatuzkero ordea, naizenaren parte bat galduko litzateke, galdu egingo nuke betirako. Naizena, garena, gogoratzen dugunari esker eraiki egiten baita. Bizi izandako beldurra gogoratzen dugu eta beldurrari aurre egiteko prestatzen dugu geure burua. Edota zoriontsu izandako uneak gogoratzen ditugu eta behin eta berriro errepikatzen saiatzen gara. Gogoratzen dudana bezain beste maite dut ahaztu dudan guztia.